Eta aldi berian kontatu behar digun, noiz eta nola hasi izan, motozerrakin eskultura polit eta eharroi egiten. Nola hasi izan honekin? Bueno, ni gazte den aurnako urteatan, aizkolagin bastan dibin izan. Bale. Aizkola, baina etxeko lanak iten, aizkolari bezala edo... Bueno, aizkolari herrian urte askotan, aldameneko herritare juten ginen. Nungo hazia, Luis? Ni berasteikoa. Ni banekin baino jendea jakiteko, Berasteikoa. Berasteikoa. Da, hola urte pilaten, motor zerrakin da hola, eta hor, tokatu zan ikustea, Australian batzuk hemen munduko kampeonatoa etorri ziren jokatzea, eta geho ben gelditu ziren aste pare batean. Bai. Eta aitako bat ikusi nun, Torosaro Plaza Torosen, aizko pustu baten ondoren, hola, emor batetik xila bat ateratzen. Vale. Noiz aigatu gitzeiten hau, noiz izan nuen hau, gutxi gora bera? Hau, 1900 da laroita zazpi sortzi hor, horrela. Eta ikusituan ordun australiano batzuk Tolosako plazan zila bat iten motozerrakin. Bai, eta handi etorri zitzen, herriko festatan zauzer jartzeko, zauzer politia izan litzeke leure. Vale. Eta hola, herriko festatan, bos launek ingendun hola, 20 minutuan zila bat aterri gendun. Emorro batetik. Jarri nion hiru laun hola zurginek hola, puntuazio batean politien ateratzen zunantzako. Eta, jende asko gustatu zitzen lan hau. Zein nuan, irabazi nuan egun hortan ebai, ose? Bueno. Ematik baietz. Vale. Eta nolako zila intzen duten, nola izan nuen egun hori? Zila, batzuk eurpusketak entzile eta gainen esietak hartzile, eta irutzen zaila zila bat, ala. Eta hi forma eman nion, eta? Zila da, bere trabesaino egin daten egin, maiten badezu, kompletoa gelitzen da. Vale. Alako zila bat inunik. Da, geho urrun urtean, ja lana zego jarri ginen. Lana zailegoak, hola, basurdea eta itxen da, hola. Vale. Da, aldameneko herritik eta asizien deitzen. Hola, hain herria jongo alginen, da, hola. Da, pixkan zabaltzen jontzan, zehoi. Bigarrengo urtean segertatu ban, basurde intzen duten, no? Basurdea eta xila bat eta beste egur bat erroskakin. Eta horre bai, domina, boltzira txapela egarri ban etxea egun hortan ebai, ose? Ez goratzen ja, urte asko pasaituk, ez da? Vale. Eta aurretik inoiz ezuan eskultura egin, hori izan nuen nire lehendabiziko eskultura? Bai, lehendabizikoa. Bai, mendian da beti egurrekin motorzerra beti asko biltzen nun, ez? Osea, eskua inda eukan, ez da? Eskua abiadura eta hori inda eukan, ez da? Baina da, oso diferentea da, ez da, egurren moztea bakarra, bere forma eman berti duzu, hori da, bakoitzak denak due, diu joat itxeko, batzu berezioa izatea beste atzu baino, ez? Eta da, diu joan balima duzu, berezkoa pixkat, erresa bat eratzen duzu, ez? Ez da, egurren moztea bakarra, bere forma eman berti duzu, markatuta egin gabe. Eta hoi hartzetako bat hori dek, markatuta ez errin gabe? Horretu meritu ez. Horrek meritu. Bai, proportzioak eta ate bertikezu, ondo ate bertikezu. Hola, hasi ginen herritan da pixkat, eta horre behin, Xabier Euskitzek lehen da biziko programazio intzunen telebistan, sorginen laratza izenakin, areaman ginuen, urdu nobedadea bezala ginen gu, han telebistan ikusi ginuen da, jolen. Gure etxeko telefonoa jakea botatzen zuen. Benetan, Batea joteko, bestera joteko, urduan sekulo lana etorri zitzizkiun. Eta gero erruti gotik hasi zitzizkiun deitzen, da egun guztiako jomerra eta hola, eta urduan enpresa baten egin itzen lanean erreleota. Zertan nahi zinan, justu orduan? Enpresa baten, hor, bilaunan manipulaz de papel hola. Vale. Da, joren, ez esatea txekolo pena baten zianarek. Da inun, enpresatik ezentzia dartu nun. Hori noiz aitzeiten, zenbagarren urtean? 2000 urtea hor inguru hortan. Osea, 10 urte bilizinan, 15 urte ia lanian, da kanpoa, eta bestia, eta bita batea batun, ez da? Ezentzia egukotu zen, da gero eta eskia gehiago nauken, da 51 urtekin autonomo jarri nintzen. Autonomo, horta dedikatzeko. Plazaz plaza ibilita, holako. Osea, enkargo baino gehiago zeizate zian, esibizioak daulako historiak. Esibizioak, udala partean esibizio asko. 800 herritatik pasa naiz. 800 herri, Bai. Katxiz, la, ni uste historia zabokado herri askoti pasan itzala, guztiak irabaziakela, Bai.